Macronek bozen euneko irurogeita bost, kakots bost eskuratu du iparraldean, Frantziar estatuan baino zazpi puntu gehiago. Marine Le Pen alde ia berrogeita masei mila boto duela bost urte baino hogei mila gehiago. Arratsalde honik usentzuleok, Frantziar presidentetzarako hauteskunden bigarren itzuliak hemen Ipar Euskal Herrian utzi duenaren errepasoa. Eginen dugu gaurko saioan eta musikarekin amaituko dugu. Odei Barrosoren lan berriarekin terapia. Frantziar estatuan bezala, Emmanuel Macron garailea agertu da ere iparraldean. Hain zuzen, bozen euneko irurogeita boskakotx bost eskuratu du, jakinda Frantziar estatuan bozen euneko berrogeita emezortzikakotx bi lortu duela. Iparraldeko hiri nagusietan Macron garailea agertu da. Ala nola Baionan, Emmanuel Macronek bozen euneko irurogeita seikakotx hogeita emezortzia eskuratu du. Baxe Nafarroa eta baita Xiberoko herri gehienetan Emmanuel Macronek garaipena lortu du. Garaipen horrekin pozik agertu dira iparraldean berriz ere bost urterako presidente izango denari sostengoa adierazi diotenak. Biziko konten dira, banan alaike, bon, umilki hartzen dugu, hori, zenta berda, olertu ze pasatu den, izi tia ginen, eskun punta hori biziki azkarra zen. Emaitza garrantzitsua bada ere, hausnartu behar dugu zergatik hainbeste herritarrek, hain zuzen, ehuneko berrogeita biak bere boza bideratu dioten Le Peni. Jakinda Frantziarentzat hiltzaileak direla defenditzen dituen ideiak. Le Pen qui véhicule des idées mortifères pour la France. Marine Le Penen aldeko sostengatzaileek ordea sentimendu partekatuak dituzte. Etxipena sentitzen dugu inkestek emaitza hobeak aurreikusi zituztelako, baina aldi berean itxaropentsu hau. Macronen garaipenak ez dukentzen Marine Le Penek berriz ere asko betu dituela bere emaitzak. Azpimarratzekoa da garaipena lortu duela iparraldeko lau herritan, Urrustoi Larrabilen, Etxarrin, Bankan eta Gixunen. Horrek erakusten du, ba, eskumuturra sustraitzen eta sendotzen ari dela baita Ipar Euskal Herrian ere. Ipar Euskal Herri osoan oroar herri gehientsuenetan Macronek irabazi du, barnekaldeko lau herritan izan ezik. Nabarmentzekoa da ere, naiz eta ez den, kontuan hartu ofizialki, iparraldean herritar anitzek boza zuriaren autua egin dutela. Lehen itzulian 2,721 herritarrek zuri bozkatu bazuten, 16,679 izan dira bigarren itzulian. Ipar Euskal Herriko datuei erreparatu ezkero ikusten da boto zuriak 1,8 gainditzen duela eta boto nuloak ere 1,2 ere gainditu du. Horrek erakusten du badagoela hauteslegoaren zati bat zeinak ez duen bere burua errekonozitzen eskaini zitzaion oferta politikoan eta argi dagona da hainbat alderdik eta bereziki Melansonen kandidaturak eta baita ere hemengo ezkerrabertzaleak luzatutako mezuek bere eragina eduki dutela datu horietan. Macron denen presidente aurkezten zen unean, Marine Le Pen hauteskunde legeegilei begira jarri da. Eta hemen, iparraldean antzeko joera hartu dute tokiko sostengatzaileek. Iparraldeko hautes barruti guztietan hautagaiak izanen ditugu. Hauteskunde garrantzitsuak izanen dira aintzinatzen segitzeko. Pentsaketak behar tira egin eta hala, serioski behar da segitu, gauzen pentsatzia eta biztanta uroz gira banan alaike... alaike animaliko lana badago no egiteko. Reforma konstituzionali izan zenetik, alegia presidentearen mandatua 7 urtetik 5 urtera pasatzenetik eta batez ere kalendario elektorala aldatu zenetik, alegia legegileak justu presidentzialaren ondotik direnetik, sistematikoki hautatua izan den presidenteak gero gehiengo parlamentario bat eduki du. Horrek ez dukentzen, alata guziz ere, maila lokalean, oraindikan, alderdi tradizionalek badituztela hautagai batzuk, sustraituak direnak, implantatuak direnak lokalki eta posibilitateak ukanditzazketela hautatuak izateko, naiz eta bereien alderdiak gainbera nabarmena ezagutu azken hauteskunde hauetan. Ilabete batzu itxuin beharko dira ikusteko atzoko emaitzek zen olako eragina duten hauteskunde legegiletan. Bi urteko prozesuaren ondotik Odei Barroso raplari eta bertsolariak bere lehen bakargako lana plazaratu du, terapia. Prozeduraren helmugara ailegatuta sentitutako poza eta aldi berean nekea ezin du gorde artistak.
Hau da nere erditze bat, ez? Nunbait, ba, bi urtez barnean eramandakoa plazara ateratzeko momentua da. Eta biak ditut, poza, emozioa eta nekea, neke izugarria. Bizio rap taldeko kantariak diuen gizan, taldeak eman dion esperientziatik eta biziorekin egin ez dezakeena egitea lortu du lan berri honetan. Nola baiteko askatasun bat lortuz. Bai, biziki aske, azkenean ba, inorekin deus kontrastatu beharrik gabe egin eta intzina. Ta orduan ba, horrek askatasun bat eman dit eta bereziki beste eremu batzuk eta ba, gai batzuk eta beste idazkera batzuk ere ba, lantzeko aukera eman dit eta berdina soinu mailan. Ez? Hautatu dut egin nahi nuena eta hortan pasatu denbora, beraz biziki libre. Badu bere alde txarra edo zaila dela banekea, eta lan handia, eta dena bakarrekin beharra ba, luzea dela. Azken finean rapa bera Odei Barrosoren terapia delako. Bai, ba, Odeiren terapia azkenean beti erraten dut, ez? Niretzat rapa da karrikan hitzez jendeari, izan familiari, lagunei, etxaiari, erran ezin diodan hori, edo ez dakit erraten ahoz, baina bai, rapeatuz, behar bat da, erran nahi dut, nola erran. Egiten ez dudanean, ba, nahi zain ongi sentitzen. Orduan hortik dut terapiaren zentzua, ez? Psikologikoki laguntzen hau hainitz, hipersensiblea naiz, eta orduan lanketa honek nire lanketa propioa da, eta bakarrik egiten dudana, baina inok gidatu gabe, baina, eta bere utxuneak izan den ditu, baina erabat lagungarri zait hau egitea bai. Urruñako artistak dioenez, intimoa eta zabala da bere lana, eta estetikaren aldetik ekoizpen berria da. Soinu estetika berrietan murgildu delako. Hitzei dagokienez? Ba, erabaki dut labur errateko, erran nahi nuena erratea. Orduan, ez diot galdera handirik pausatu nere buruari, bizikiri disko rap. Peroa da, erran nahi dut, bai gaien aldetik ba, gertaliteke kantu batzuetan ezakitzen bat gai ukitzea, beste batzuk asko zentratuagoak nigan, beste tematika zabalago batean, gai sozialak izan daitezken bezala, baina, bai, uste dut biziki rapologikoa dela zentzu hortan, eta orduan erraten dudan hori, ez dut pentsatu, egin dut. Badira urte batzuk Odei Barroso ikusentzunezko munduan ere dabilela, eta horrek ere garrantzi handia badu ere argi du bere kantuen hitzei eman nahi dien lekua. Komunikazioari begira da bereziki audiovisual horren erabilera, hiru abesti, hiru klip, komunikatiboa da. Nik ere badut batzutan zalantza musika ezote giren sobera irudira bideratzen ari, eta horregatik ba, hiru abesti daude kliparekin, baina beste 12, beraz 15 orotara daude bideorik gabe, beraz erran nahi dute musika da garrantzitsua, ez, hontan. Bideoa laguntzen du, baina musika da garrantzitsua. Erditze artistiko honen bukaerara ailegatuta, eszenak tokietara igotzeko mementua heltzen zaio Odei Barrosori. Maiatzan gaindi Arrasate, Donapaleu, Baiona, Oñati eta Zarautzen ibiliko da. Ikusentzuleok Odei Barrosoren terapia disko berrian aurkitu daiteken zer nahi genuen kantuarekin, gaurko saioa agurtzen dugu. Bihar arte! Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen denetarik. Ze izan dugu erein tabil, ze izan den dugu eren batil. Zer nahi genuen, zer nahi genuen, zer nahi genuen. Ez dut nahi ustelik, jada ez dut usterik, urtetan ez nuen ustenik. Geronen kontrola, geronen kaiola, geronek sortuko genuenik. Guzia dakusat laino, nola heldu gira onaino. Etxaien lagun bilakatu gira lagunak etxai bihurtzeraino. Karrikatik goaz mesfidati, eta errua beti beste bati. Ezkerrera edo eskuinera joan GPS gabezin erabaki. Karrikan zehar mikroik ez da behar, bakoitzak berea daramaki. Zer da realitatea fikziorik gabe. Be inok bizitzen ez badaki. Zuri ala beltza, la rosa ala asuna. Zein erraz itzali diguten, kritikarako gaitasuna. Osasuna, nahi duzuna, saldu zaidazu laguna. Baina beldurrak itxutu gaituta ikusten dugu berak nahi duna.